Bizkaiko itsas mendebaldearen muturreko amildegien gainean zintzilik ageri den itsaslurreko bide berdea ikusgarria da. Kantauriar litorala begibistan dugula, arkeologia industrialaren hondarrak mende batzuk atzerago izandako mehatze lanen seinale dira. Eta hainbat panelek berriz, fauna eta floraren, algak biltzearen artearen eta zelanez burdingaiaren aspaldiko hainbat ustiapenen berri ematen digute. Ibilbidea oso laburra da, 2,2 kilometro baino ez ditu, baina hala ere aberatsa da. Muskizeko Elkobaron auzoa da abiapuntu, Pobeina eta La Juncosa auzoen aparkalekuen artean. Itsaslurreko bide berdea, Bordaleko pareta amiltsuan hasten da, itsasora jausten den erripa biziarekin batera, arenako hondartzaren ikuspegi paregabea eskainiz. Porlanez egindako jaitsierak, kanpomar hegalean zehar atondutako urbiltegi eta ubide zaharrak inguratzen ditu, harik eta gazteluaren gaineko kargalekura iritsi arte. Kanpomarreko itsas kargaleku honen arrastoek ondare balio handia dute, Europan eraiki ziren lehenengoetarikoak izanagatik. Gaztelu zaharraren puntan larre berde zabalak ageri dira, eta horien gainaldean aintzineko garbileku baten azken arrastoak, bulegoak, etxebizitzak eta lantegiak. Eta berriz ere amildegira itzulita, Aspra izeneko itsasalde pribilegiatuan kokatuz, ikuspegi paregabe ez disfruta dezakegu, non ontzimugari begira gaudela, oso itsasontzi handiak ikusteko aukera izan dezakegun. Kantauriar litoralari dagokionez berriz, Castro hiria eta portua ere bereiz ditzakegu. Eta txirrindara igo orduko jaitsi behar dugu. Aparkalekura eta Junkosako jolas parkera iritsitakoan bukatzen baita bide berde gisa egokitutako trenbide zati hau.